esan zure izena eta bizena, mesedez. Araia Kontin. Oso. Zure izena eta bizena? Oier Tejedor. Oier Tejedor. Zenbat urte dituzu, Oier? 8. 8, oso ongi. Zure aurpegia ikusita, iruditzen zait, gezur batzuk eta botatzen dituzula, Araia. Hori horrela alda. Batzutan. Batzutan. Zuk etxean kaso egiten aldiozu gurasoi? Bai. Beti. Bai. Beti. Batzutan. Batzutan, klaro. Oier, zuk inoiz pentsatu duzu irakasleak ez dakitela ezer? Bai. Zergatik pentsatu duzu? Zergatik batzutetan ekibokatzen dira. Klaro baietz. Zuek ere bai, baina beraiek baita ere, ezta? Oso ongi. Azterketaren erdian pentsatu izan duzu hobe etxean gelditu banintz? Bai. Bai. Eta hori zergatik pentsatu zenuen? Zere, nezakit. Ez zenuen gehiagi ikasi? Pixka bat bakarrik. Ai. Kopiatu alduzu inoiz azterketa batean? Ez. Seguro? Bai. Pixka bat ondokori horrela begiratu? Bakarrik ikusi zer egiten zuen. Bueno, bale. Gurasoi, Oier, egunero ematen aldiozu musutxu bat? Ez. Ez zaizu gustatzen musuak ematen? Ez. Eta beraiek zuri ematen dizute? Batzutetan. Batzutan. Musuk eman bardia gurasoi, Oier. Niri gustatzen zaite ematea, bai. Irakasleari esan diozu, ulertu dute, baina ez zenuen ezer ulertu. Bai. Ba, tokatzen da. Adibidez zer, matematika, ingelesa? Inglesa. Ez dakit zer pasatzen den ingelesekin? Ez dakit. Do you speak English? A little? Yeah. Yes, okay. Oier, euri egin dunean egun batean horrela ibili zara, saltoko horrela putzuan, Batzutetan. eta zikin iritsi etxera, Bai. eta gero gurasoi gezurra esan, bai esker hori egin naiz. Ez. Ez diozu sekula gezurrik esaten gurasoi? Ez. Gezur txikiren bat botako diozu gurasoi. Txiki bat. Bai, pixka bat. Pixka bat. Ni guapo al naiz, Araia? Ez. Araia, porzia kaso berriro galdetuko dut. Ni guapo al naiz? Ez. Araia, beroa dago, makina. Ni guapo al naiz? Pixka bat. Bale, makinak esan du. Bai aldakizu zer dena hori. Medalla bat. Medalla bat, domina bat, horrek zer esan nahi du? Oso ongi egin duzula dena. Eta nik hauxe emango izut, begira, urrezkoa da. Araia, domina jasotzeko zerbait kantatuko iazu? Bai. Venga, hasi. We broke into a million pieces and we can't go back. But now we're feeling like the beauty and the broken glass. 'Cause there's a part of me, journeys and harmony. Feelings are not defined, this is what it sounds like.